Bueno, lagunok arratsaldeon hemen dago bueltan, Minecraftean, eta, gaur hona dator, egon naizerako begira, beste gunean egon nintzen begira egia esateko, eta konturatu nintzen badagoela mozen bat, egon naitekela, oraintxe bertan, azaltzen dudan gauzekin, ez nintzen konturatu, baina bai, aldut, egia esateko da, balkoniz weapon mod ustut deitzen dela, eta da, almaestak sartzen dizutela, eta orduan, utxuko dut hemen pizkat hau egiten, barko dugula, eta orduan, zer da gauza, dekogu, aria dekogu porora pizkat, ditugu hain bat gauza egiteko, eta konprobatuko ditugu, dekot hemen, hau ez da, zera, grafteoak horri alde baten, orduan, hasiko gara bere egin genuen mosketea, eta egoren egingo dugu urrengokoa dela olako mosketean txeko bat, ez da moskete esatuki, eta beharko dugu egitea. Mosketeak erabiltzeko erabilik genuen korpua, ordan beharko dugu, etorri, hau holan, eta hau hemen. Bale, eta gero netaz aparte beharko dugu egitea, hau, behar dugu txiskero bat, eta alau burdinez, beraz berduko dugu txiskero bat, ez, metalarekin, bale, eta lau burdin de, oza, post burdin dela, ez ordenean, bat, bi, iru, bale, hori, eta orain, hau, bi batzen ditugu, eta egiten dugu beste hau. Bale, hau da beste arma bat, beraren proiektile egiteko behar dugu graba, polbora eta papela. Bale. Graba, polbora eta papela. Holanda, ez da, ez dakite, ez, bai, hombre. Azeran ondo jartzen joan, ondo. Bale, gero beste alde batetik egin dezakegu, hau. Dinamita pizkat, hau beti gustatuko zaigu pillo. Gero egin dezakegu hau, hola, maza bat. Zer gehiago egin dezakegu, arkua momentu zenbat ari geratzen zaigu, bi, arkua jada ezin dugu egin, oza, bai ez da bat egin dezakegu, baina momentu ez. Kainoi bat egin dezakego, baina beharko dut egurra. Beraz, bitartan frogatuko dugu hau, eta hau melearen txako. Venga, orain egun ez dala, ez dugu larazo gehiagin, menkoaz gure mosketoi honekin, mosketoi antzekoa, bale? Orain berezitasuna da, disparatzen duela metraia uste dut dala. Orduan, hemendik. Bale, amaitu dit deskarga bat egiten nahi naizela. Zeu. Hau da zintxagatik, jakin dezazun. Ez dakiz egatik ez dipkentzen munuzia, nik uste dut hau dagoela work in progress esaten dena, eta dagoela, hori edo bukatuta dagoela, eta orduan ez du guztiz, ondo. Beraz, sin más. Nik oso bizkat deizin din belindarra, maza gauez, gauez prestatuko dugu, erabiliko dugu maza. Gero, joango gara egurraren bile egiteko kainoia. Kainoia divertigarri esango da, lagunok. En fin. Erraro egiten zitzaidan ezin frogatxa ezer, benetan. Nik uste nuen oso arraro egiten zitzaidan, mendaziko gara gutxenez batekin, balkoniz weapon da, izena, dela hau, orain hasi garenarekin, eta itzuliko gara gure crafteo moiaren bila. Tapa, tipi-tapa, korrika. Tipi-tapa, nire txea. Tipi-tapa, nire txera. Tipi-tapa, nire txera. Bitartean igual ere frogatuko dugu dinamita. Dinamita. Osda. A ver, se ve egin duen. Ez da oso indartzu, baina,
divertigarria da gutxienez, tenetean txekoa eta kontrolatuagoa egin dezakegu mineria. Beraz, ondo, egoki. Igual egingo dugu beste bat izateko urrengo egunen edo joaten bagara hor mineria egitera. Nahiz eta ez oso indartsu ez izan, bueno, esplosioak edo kontrolatuagoak izango dira. Eta beraz, igual, erabaten do bestean hobeto. Orduan, orain kainoia egiteko behar dugu beste txiskero bat, horretarako beharko dugu, hau, taka. Ole, primera. Eta, a ber, jebuzimbi. Hau hemendik, holan, txiskero hau hemen, eta... bi, lau, bale. Hau hemen eta da. Bi, iru, lau bost. Kainoia. Horan, kainoiaren proiektiloa dira hauekin egiten den proiektil bat. Holan, eta holan. Primera. Horen joango gara kanpora. Argi eta garbi, bale? Osea, kainoi bat da. Hau ez da... edo hemen. Hemen difrogatuko dugu, hori izango da gure... Bakit desairtu bat dukugula ondoan, baina... hemendik tiro egingo dugu. Bale, orduntz, biratu, mesedez. Bale, nik hau ez dakit oso ondo zelan egiten den tiro honekin. Karga... Opa. Ez, haustoran... Ara, baldiz programa ikendu dit. Baina ez dakit nola demontle... Ja... haien webgunean zeo zer esaten duen. The cannon is a weapon to shoot cannonballs, vale. The cannon can be placed by putting the rifle over a flat surface and pressure the right click key, vale. After the cannon has been placed, it can be entered by putting the crosshair over cannon. To load the cannon, the crosshair. Zer da hori? Zer da the crosshair? No, caño ya, hemen. One must have cannonballs and gunpowder in the inventory, and must right-click the cannon while holding the cannonballs. After the cannon has been loaded, it can be fired by pressing space key. Vale, teorian... vale, Nikolan... Oiba, apurtzen dit kainoi guztia. ¿Qué me dices? A ver... joango gara berregitera kainoia. A ver... Ez dakit dela ondo nora egiten den tiro... katxarro hauekin. Nik ulertuta dudanez. Ulertu dut, uste dut, igual eskerrekoarekin kargatu behar dugula. Hain behar dut berriz... Hau holan... Holan... Hau hemen... Bat, bi, iru... Lau, bost. Venga, primera. A ver... Tapor eta guzti itxuli digu. Beraz, ondo. A ver... Hemen jarriko dugu. Oraingoan. Vale. Eso, ez dakit nola demonte egiten den tiro, a ver se dekote hemen tekletan. Kontrolak. Igual dago zozerrekin
Right, B, open back. Vehicle. Toggle sensor, open space inventory, galaxy map, player inventory, agindua, zoom, hartu blokea, tab, jokalari zerrenda, txata, inventario... jaurti. Baina hori da jaurti objetua. Markatu, salto, screen ara... Aurrera, esquerra... Igual da... Ez. ¡Oiga! ¡Joder! Vale. Usto terrapatu duzuala jaserekin. Egingo dugu froga bat. Segundutxo bat, jarriko naiz polora pizkat egiteko frogatxo bat, Ez hasi orain, froga bat da. Non dago polbora? Ez, hendik bez. Hau bez. Epa, hemen. Aurkitu dut. Ui. Ondo. Vale. Egingo dut egunez, frogak egiteko. Vale, beraz, honekin orain egiten dut. Epa. Holan eta honekin. Oh la la! C'est magnifique! Ez nauken du jada. Ai. Blokeatzen zait. Zio, Tom. Shit. Hau oso arriskutsu izan daiteke lagunok. Ez jolastu honekin etxean, kainoi bat dela. Bueno, ikusten duzen ez neko indartsu da orain. Gau ez egiten ari zenez aurretzatuko dugu. Gau egingo dugu, bale? Gau egingo zelako. Eta hau frogatuko dugu. Arma hau... Ba hori. Mofen kontra... Bueno, zuzen egingo dugu gau ez. Hau frogatzeko. Eta lan bide batez kripe baten bat aurkitzen badugu, divertigarrioa izango da. Gainera lan masa ere froga dezakegu. Kaixo, non zaudete? Zombi bat. Opa! Ole. Joan hortik! Zuk zer uste duzu, koita duelakoa. Toma! Akizu zer esaten dizudan? Koita duelakoa. Tori hau! Hombre! Bai, zuretzat be! Tori tiro! Eta hau ere! Akizu zer gehiago dekodan zuretzat? Beste hau! Shit! Orain zer kontatzen diozun zure amari. Hombre. Ole. Eitu zein hona den. Ia espata baino gehiago. Ia espata baino gehiago gustatzen zaite, masa. Eramatea. Gainera, zera. Grafikoki ez dago haintxartu eginda. Hombre. Zeo zer hor pena gaten du, baina... Aitu mosketea. Osa, eta mosketea. Peitzen hauer. Zer, orain nigandik uiez, ez? Nork zabaituko zaituzte orain. Nigandik, ole. Nor! Gura kenduko dute, hau bai kenduko dudala.
Nor! Hombre! Nor! Aaaaaaah! Mele! Hori izan da... Mele! Non daude creeperrak! Beraien bila noa koitadu alakoak! Beraien bila! Zeu zer, Hombre! Tiro batetaz, headshot izan da hori, ez? Agur! Oh! Bueno, ondo de creeperrak. Ole! Tue! Honekin baiz dela goza bate creeperrak irtzea. Goza bat eta gaina erreza. Zaudete creeperrak. Non! Zuen bilanator. Zuen hiltzaia naiz. Si zuen inor bizitza salbatuko. Agur! Mamea, sei polvoraz. Madre mia, ze ondo doan hau. Gaina ez dakiz erratik ez dikun kentzen hor munizioa beraz. Jode, primeran. Hori bai, arma gastatzen da, beraz, noizbinka bire egite joan beharko gara. Kaixo, agur! Ba, rezult dut gure nahi, fuera. Zer gehiago? Badaukat hori landatuta. Kaixo, zombi alakoa! Ole! No zaudete zombiak! Oh, behi bat. Behiak ditugu hemendik, Ondo. Ole! Mamma mia. Hau bai dela indarra, orain indartzu sentitzen naiz. Nork egin gondan orain zeozer, Nork! Nork ezin hau irabazi eta... Orain da creeper ninja bat itzen dagoenean. Kaixo! Agur! Bueno, no zaudete creeperrak. No zaudete... Horri aitatxorekin... Etorri aitatxorekin... Creeper maitiak... Ole. Algo gutxiago. No zaudete creeperrak. Maite zaituztet. Nire txoa etorriko zarie. Oh, beitu handago bat. Creeperraren kasa. Ole. Hau edera creeper bat iltzea. Ez beste gauza guztiak. Lag. Lag jauna. Mesedez, eskerrik asko. Ups. Ez hemendik. Vale. Bereziki, ez jolastu gauza hauekin etxean. Dino eta armekin, Ez Minecraftekin. Ez jolastu armekin. Ole! Alba estarkin frogatuko dut hori egitera. A ver... Norbait... Hiltzeko... A ver, brandengo dugu... bai, egin dezakegu, ze ondo... Oh, shit! Hau bai dela divertigarria. Eta... Esateko... Flipatuko duzu, baina joan zeizkigu geniten 20 minutua bideo egiten. Gutxienez, bosgarren saioan jada lehenengo motela gutxi dizuet. Hori zehose posten no, bale, gogoan dituelako. Bestein bat moz erakusteko gogo ditut ere, pixkanaka. Hau ez da moz hau daukan gauza guztiak, baina, bueno, hasiera bat da. Azteko ez dago txarton, nire ikuspuntutik. Kainoi ikusi dugu, erabili dugu, mosketea, eta egia esateko erabiliko ditugu hemendik aurrera
Olako gauzak ebeliko ditugu, oso erabilgarriak eta oso onak dira. Beraz, onarte lehenengo saioa, gustoko izan baduzu bagez izan behar duzue, eta hurrengo arte lagunok, agur!